Debago jendarrak mundutik ataleko laugarren gonbidatuan bilagoiaz gaurkoan, Jon Barrenetxea da bera, aretxabaletarra eta azkenengo 2 urte honetan Singapurren bizi da. Guazen ba, habertze kontaiten dozkun. Jon Barrenetxea, Gabon! Gabon! Hemen arratzaldeon, hor Gabon, ezta? Bai. Hemen ja gaueko 11:00 die. 7 ordu gehixo gaur Singapurren. Bai. Oera joateko gara izan, bai. Bai, hoxe, alik eta gutxen molestako zagu orduan. Bueno, Jon, konta bapur bat, nundik zu Singapurren, ezta? Zer dela eta bukatu dozu hor Singapurren, zenba denporada dagoia zu hor? Ba, noie ja, 2 urte, eta nau hemen doktorautza itzen. Ze doktorautza edo ze ikasketa? Ba, nabil ikertzen osasun sistemak gizarte zahar hauetara, ez? Ba, berez zelan aldozun egokitu osasun zerbitzuak pertsona zaharretara. Orduan, hemen daukie arazo handi bat, geroz eta pertsona zahar gehiago da zelako, eta bueno, ba, baliabide asko daz hori ikertzeko, ez? Bueno, azkenien, erdiranak eukiko dauen arazo bat izango da, etorkizunien. Erto, bueno, 2 urte zoaz hor, baina aurretik bakotzu beste bilbide txoat bai, ezta? Aretxabaletatik urten dozu eta konta bapur bat nundin noa ibilizaren eta zela josaren horra. Bai, ba, bueno, nik hasi noen erakarreria Salamankan, eta gero Salamankatik inauen Erasmusa Alemanian. Eta Alemanian geratu zen, ba, masterra itzen eta gero lanien be bai. Eta, bueno, gero Alemaniatik eukinitxun bai proiektu batzuk, ba, 4-6 hilabetetarako Israelen, Suedian eta Japonen. Orduen, ba, Japonetik buelta honitzen nien, nik igerri nauen gure nauela bai beste esperientzia bat Europatik kanpo euki. Eta, bueno, Asiako herrialdeanetatik, ba, Singapur oso ondo dau ikerkuntzarako, baliabide asko da zelako. Eta horrela etorri nintzen, ona. Eta, bueno, bai baliabide aldetik, baina baita hizkuntza aldetik be abantaia, ezta? Azkenean horre ingelesa ofiziala dalako. Bai, horrek asko laguntzen da, ni Japonen igerri nauen, eukin nauen oso esperientzia oso ona, baina beti ikusten dozu dana atzerritar baten perspektibatik, ez? Hizkuntza ez bakitzu, geratzen zare gizartetik kanpo. Eta Singapur betianik izan da oso hiri multikulturala, atzerritarrak oso ondo egokitu izan ditu beti, eta ez dau kultura dominanteik. Hemen dauz 4 kultura nagusi eta 9 erlijio, eta oso nahazte kultural interesantia dau, bai gastronomia aldetik eta hizkuntza aldetik. Orduan, bueno, ingelesa da hizkuntza ofiziala, eta horrek asko errazten du gauzak bertara egokitzeko eta jende hori ezagutzeko bai, ez? Eta Singapur, bueno, hiri estatu deritzon honetxako bada, ba, Monako dan moan edo Hong Kong izango litzaken moan, ez da? Zer berezitasundako olako hiri estatu batek, Jon, Singapurren kasuan? Ba, bueno, hiri estatu hau uarte bat da bai, eta berezitasuna da, ba, bueno, distantziak oso txikitsuak diela, ba, ez da herrialde handi bat, ba, alde ruralekin eta alde urbanuekin, oso urbanizauta da, eta transporte publikoa oso ondo funtzionetan da, orduan 20 minututan zaz edonon gutxi gora bera. Eta alde horretatik, ba, beste hiri handi batzukin konparatuta, ba, haukutzu aukerak plan desberdinak itxeko egun berien, ez? Azkenien, ba, bueno, nik Tokion egon nintzenien, ba, igual egunien daukotzu denbora, ba, plan baterako, eta gero, ba, transportien pasan duzu denbora dana hemen, hiri estatu bat danez, ba, oso hiri konpaktua da, ez? Orduan, horrek aukera asko ematen da lasai hau bizitzeko, eta gero, ba, plan gizau bitzeko, ez? Oso ondo, esan duzu lasai hau bizitzeko, okerrez banau, hoiz ez da, oso Asiakin alderatuta orokorrean, bizitza lasaixa dalako horko egunerokoa, bai? Bai, eta nik uste dut, zetasunak eta klimak influentzia handiz daukola hortan, ze azkenien batzutan oso ez da hitzen, temperatura aldetik, temperaturak beti mantentzen dio 25-30 gradu artean, baina zetasuna oso handiza da, eta nik uste dut horrek asko moteltzen dauela jendia. Eta hori kalien oso nabar ikusten da, ez? Ba, jendiak oso pauso motelak daukola, eta askotan pasentzia asko eukidozu, ze jendia ba, oso
ritmo tropikala dauko, ez? Eta, bueno, ondo dauz, azkenien, zure bizitza bai, apur bat egokitu itxuen zu ritmo hortara, eta, bueno, bizikalidade aldetik, oso ondo bizitzen hemen. Gero, beste hola gauza kuriosetako bat baita da, irisak dakon koloria, ez da? Oso famatua da baita eraikin horrek, kolore horrei danekin, argitasun handi horrekin, eta... Bai, hemen arkitektura aldetik dau oso hiri interesantia da, daukotzulako, bai, eraikin kolonialak, kolore asko daukienak, baina gero arkitektura modernuan aldetik dauzi eraikin oso, bueno, ez dituzunak ikusten beste munduko hiri baten. Orduen, arkitektura gustoko daukien pertsonendako oso pasada bada Singapur. Ez bakarrik eraikin aldetik, baina gero hiri plangintza aldetik da, bueno, pasada bat. Bai. Eta gastronomiari dagokizunez, lehen aipatu duzu, ezta? Kultura nahasketa handixa, horrek gastronomian eragin eukiko dago. Bai, azkenien, Singapurren beti, oso hiri berrisa da, ontxe dauko 200 urte. Aurten, ospatzen da 200. urte hurrena, ez? Eta oso hiri alde berriz esanik, atzerritar asko etorri die ona, atzerritar asko pasau die mendik, eta kulturako utzi dau plater desberdinak, ez? Eta oso nahazte interesantia, uste dut munduko janari danak aurkitzu alduzula hemen, eta, bueno, da mikrokosmos oso interesantia, ez? Azkenien, hiri hontan dauz mundu eta universo kultural oso desberdinak. Eta bai, uste dut mundu osoan laburpen oso politza dela. Oso ondo, noiz arte dakotzu hor, Jon, noiz arte gongo zara, Singapurren? Berez, beste urte terdi gutxienez geratzen jat, doktorautza bukatzeko, baina ez jaten importauko hemen bola batez geratzia, urren gurtietan be, ze, bueno, ez bakarrik irisak eskaintzen duen kalidadia gaitxik, baina gero irisak daukon konexinuen gaitxik bai, Asiako parte hau, Asiako egoekialde inguru hau, dauko herrialde asko bizitetako aniztasun kristonakin, eta bi ordutan, basaz Filipinasen, Myanmarren, Indonesian, Australia bai nahiko gertu da, orduen bidaiatzeko ez da hiri operik uste dut. Eta Euskal Herri xertzezu falta motaten ala, edo bakotzu jurarik ona etorteko noizean behin, edo? Bai, urtero bai joaten bitzan, eta bueno, nila oitxunaz bidai horrek itxera. Eta bai, botan dut faltan jendia, botan dut faltan bai, kalien ikusten dan girua, hemen eta beste herrialde askotan bai, ez dut uste dut Euskal Herri xalkon berezitasuna da kalien ikusten duzula giro bat, eta bueno, jendiak denbora pasan dauela kalien, ez? Eta beste herrialde danetan, kalia da bai, alde batetik bestera fateko trantsizio bide bat, edo, ezta? Hori da, bai. Eta hori bai botan dara faltan, ez? Bai. Oso ondo. Bueno, ja bukatzen joateko Jon, eta daneri galdeketa esaten moan, debago indarrak mundutik, ez da atal berri bat zabaldu dugu, ez dakit zer iruditzen zaizun, edo? Pentsan kristoneko iniziatiba ona, ze azkenien, ez dauko denboraik, munduanak ez dauko denboraik erosin lekutara joateko, nik adibidez Amerika ez dut ezagutzen, nik ezagutu aldot leku batzuk eta beste pertsona batzuk ezagutu adabide beste leku batzuk, orduen importantia da eukitzia lehio bat beste herrialde eta kultura hauetara, jakitzeko ze pasean dan mundutik eta zelan algauen aprobetxau, ero zelan algauen apreziau daukouena Euskal Herri zen, ez? Bai. Ederto jo, oso ondo, mila esker danagatik, zure esperientzian berri emutiatik, eta segi lotara, segi lota biharra ikusuta, eskerrik asko. Noloin, gero arte, agur bat. Gero arte.